Albertania argitaletxeak aurkezten du Goizanea Izpuruaren izarak. Esataria Monika Erdozia. Bat. Uda. Jendarte oro da ispilu bat, baina ispilura zuzentzen den begirada beti da norberarena. Norberaren begiradak ikusten duena beti da norbera, beldurrak besterik ikusten ez dituenean ere. Oier Gilan, Mr. Senyora. Eta pilatzen zaizkigu egun sentiak, arratsak, ilunabarrak eta gauak, udako gauen usaina eta umeen urrutiko oiuak, ondarra etxeko zoruan, alfombretan, baineran, behatzartean eta izara freskoetan. Pilatzen zaizkigu zerura begira konstelazioak marrazten genituen ordu amaiezinak, ardoz bustitako gau ordiak, bazkalostelarenjak, gatza Espainetan. Pilatzen zaizkigu 20 graduko goizeko 8ak, 36 graduko gorputz beroak, eta 17 gradutik jaisten ez diren gauak. Eta pilatzen zaizkigu baratzeko loreen usaina, eta axola etzaigun inoren hiletako loreen oroimina. Pilatzen zaizkigu olatuak, uinak eta aparra, batelak, traineruak, baleak eta arpoiak. Pilatzen zaizkigu tantak darizkiela dauden hilena hasiak, gorputz biribilak eta argi ilunen azal bikromatikoak. Pilatzen zaizkigu sexu grinak, izara zimurtuak, silueta aztezinak, belaunu belduak eta hatsa zintzurrean, izozkien azukre lirdingatxua eskuetan, garagardoen aparra bibotean eta ginebraren garratza eztarrian bera. Pilatzen zaizkigu musika kontzertuak poroetan, oilo ipurdia besoetan, saltoak oinetan eta izerdia galtzarbeetan. Pilatzen zaizkigu bazkalosteko siestaren ikusmen miopeak, kafeizoztuak eta izterrumelduak. Pilatzen zaizkigu arraunak, kresala, estropuaren kirrinka, uren zipristinak eta marmokak. Aingira belarra, lokatza, ostra oskolak eta arrokak. Pilatzen zaizkigu arratsaldeko ibaiko bainuen usaina, zubitik bera egindako jauziak eta burdinazko eskailerak hankazpian. Pilatzen zaizkigu harri biribilduak, tamarizak txintxorro gainetan, palmondoak eta egurrezko mailak, belar luzeak, San Juanak, sua eta kedarra. Pilatzen zaizkigu zelaiak, dantza sueltoak, auzoak eta erromeriak, ermitak, kanpaiak, usadioak, sokak eta espartinak. Pilatzen zaizkigu aingura korpoetan, txikotak eskumuturretan, timoiak bizkarrean eta txalupak ipurdiazpian. Pilatzen zaizkigu adarrak azazkaletan, arantzak bihotzean, sasiak eztarrian, petaloak betazaletan, garoa belarrietan eta polena hortzetan. Sample complete. Ready to continue?